Nafarroako iparraldeko bailara menditsuak, Oian Ezeak, Errekak, erdialdeko eliza romanikoak, Doneiako ebidea, hegoaldeko baratzak edo eta basamortua, Nafarroako paisai kulturalak anitzak eta aberatsak dira. Saio hontan, oinezko ibilbide ezberdinak eginen ditugu Nafarroako paisaia eta kultura ezagutzeko. Gaur, Erriberriko gazteluan gaude, gaztelu erraldoia eta ikaragarri ederra, eta gaurko ibilbidea, Erriberriko gaztelutik Santa Brigida baselitzara joanen gara. Santa Brigidako eliza, baseliza, hemendik kilometro terdi gutxi gora bera dago, eta maiatzak 22an ospatzen da urtero hemen erromeria bat. Erriberriko gaztelua, gaztelu famatua, ezen gaztelua bakarrik, zaukan zentzu militarra bakarrik, baizik eta zenbaita erregaren jauregia. Asmentan, Erriberria erromatarren garaian, herriska bat zen, bere arresiekin, bere dorreekin. Erdi Aroan eraiki zuten gaztelu bat, berez da gaur egungo paradorea, hori izanen zen lehenagoko gaztelua, ja Carlos Bigarrenaren garaian, eta 15. mende hasieran, ja Carlos Hirugarrenak eraikiko du gaur egun ezagutzen dugun gaztelua. Gaztelu hau, bere jauregia, jakinta Carlos Hirugarrenak batean dauka olako diru pila bat, berak nolabait ere lortu zuen diru pila bat, Frantziako erresumaren nolabait ere titulua ez hartzeagatik, orduan berak izanen da Nafarroko erregea, eta ja Nafarroan berak eraiki nahi du jauregi bat, baino jauregi espektakular bat nolabait ere, olako antzerki zentzuarekin. Orduan, kontutan izan eta garai hortan adibidez, dagoela baita ere adibidez Alhambra, horren antzeko zerbait ere. Berez, baita ere, ekarriko ditu artesau eta artista pila bat, eta berak ja badoa eraikitzen olako fantasiazko gaztelua, berez ikusten ditugu hemen dorre pila bat, beren patioekin, bere lorategiak,
baita ere zaukan olako zoologiko txiki bat, txoriak eta gordetzen zituen olako beste patio itxi bat, fantasia handiko gaztelua zen. Tamalez, naiz eta 16. mendean, konkista garaian, ez zuten suntsitu gaztelua, baina bai 19. mendean, 1813an, orduan zegoen frantsesen kontrako gerra, Napoleonen kontra, eta Esposimina, Nafarra berez, gaztelua suntsitu zuen, erabat errezen. Orain, hemen, daukagu erakusketa bat, ikusten dugu, zenolako egoeran utzi zuen, gaztelua, ia erabat suntsituta, eta 20. mende hasieran, Nafarroko diputazioak erabaki zuen gaztelua berreskuratzea. Hala ere, kontutan izanta zenolako lujoak, zenolako lanak egin ziren gaztelu hontan Erdi Aroan, ja asmentatik erabate ezinezkoa zen lehenagoko gaztelua berreskuratzea. Kontutan izan behar dugu, gaztelunek bazaukan adibidez, olako jeseriak edo olako adornoak, Granadako Alhambra bezalaxe, baita ere bazaukan adibidez ur korrontea, ur beroa, berogailua, bazaukan baita ere bidrierak, bazituen dena baldosak, tapizak, eta gaur egun hori dena berreskuratzea erabat ezinezkoa da. Naiz eta pixkanaka, oraindik ere ari dira gaztelua berreskuratzen. Errekaren logelan gaude, Carlos Hirugarrenak hemen lo egiten zuen, berez erregeak hemen lo egiten zuen, eta erreginak berriz bazaukan beste logela handi bat. Hemen ikusten dugu zenolako tamaina erraldoia daukan logelak.
Gaur egun, paretak biluxik daude, hau da, harria agerian dago, baina kontutan izan behar dugu, garai hortan, hau dena, zegoela dena, dekorazioz gainezka betetak, hau da, leihoak bazituzten beren bidrierak, hor daukagu lurreko sua edo tximini erraldoia, kontutan izan behar dugu, gela handi hau dena berotu behar dela, eta gero baita ere paretak bazaukaten beren margoak, beren jeseriak, beren tapizak, lurra berriz baldosaz estalita zegoen, eta kasu batzuetan baita ere bazaukan gaur egun lur radiantea deitzen dena, ezta? Ur beroa azpitik pasatzen zen, gela erraldoi hau ere berotzeko. Hemen daukagu erreginaren logela, eta ez da erregearen logela bezain handia, baina baita ere dauka tximini erraldoi bat. Baita ere hemen logela hontan kurtitzakegu uraren tuberiak edo urbideak nondik joaten ziren, kontutan izan behar dugu, gainera kasu hontan bazaukan bai ur hotza eta bai ur beroa baita ere. Eta gero beste bitxikeri bat, erreginak nahi zuen bere logela ondoan lorategi bat, eta hemen daukagu bere lorategia, daukagu lako klaustro txiki bat bere lorategiarekin. Kontutan izan behar dugu, lehenbizko solairu batean gaudela. Eta hemengo zuhaitzak eta hemengo landareak hemen jartzeko, azpian badago horrelako bobeda erraldoi bat, eta bobeda erraldoi honen gainean lurra jarri eta lorategia eraiki zuten. Gaur nahiko eguna hasi dugu eta patian orain euri ari du, baina hemen kurtzakegu patio txiki bat eta erran bezala Carlos Hirugarrenak eraikitzen olako fantasiazko jauregi bat eta adibidez zaukan baita olako zoologiko txiki bat, badiote baita zitula lehoiak eta guzi, eta kasu hontan patio txiki hau gaur egun patio de la Pajarera hemen zoriak zituen. Bazakoan olako sare bat, patioa estaltzen zuena, eta hemen berriz ikusten ditugu gaur egun oraindik nola bauden olako zulo batzuk,
zoriendako, zenolako, hoxe, zolako pajarera edo zorien kaiola erraldoi bat bezala. Hemen daukagu gela erraldoi bat, ikusten dugun hemen gainera gela honek dituen arko baita erraldoiak, eta gela honek asmentan funtzio bakarra zaukan. Bere funtzioa zen goian dagoen lorategia, baita ere erreginaren klaustroa izena duen eraikina, hori dena nolabait ere sustatzea. Hau da, hemen goitien daukagu lehenago ikusi dugun lorategia, bere zuhaitzarekin, bere landarekin, eta hortarako eraiki zuten olako arko erraldoiak. Horreintxe bertan, hemen gaude, Erriberriko gazteluan, berez erreginaren logelan, eta hemen daukagu Katrin, Giarte enpresaren kudeatzailea. Eta, Giarte, zer da, nortztu zarete Giarte? Kaixo peio egunon, eta ongi etorriak Erriberriko jauregira. Berez, Giarte zerbitzu turistikoak enpresa, orain dela 14 urte sortutako enpresa da. Javi Radot eta bion artean sortutako enpresa da. Eta gaur egun 19 lagun, 19 lankide lanean aritzen gara. Eta gure ardura edo gure lana bada turistiko edo ondare lekuak kudeatzea. Kudeatzen ditugun ondare lekuen artean garrantzitsuena Erriberriko errege jauregia, ezta? Baina baita ere Arradako harresi pobladua, gero Nafarroako ardoaren museoa, hemen Erriberrin kokatuta ere bai, gero bi erromatar aztarnategi, nola diren Las Musas eta Andelos, Usuen ere bizitak egiten eskaintzen hasi gara. Betidanik egin izan ditugu taldeentzako, baina orain bisitarientzako orokorrean eskaintzen ditugu igandero. Eta orain dela gutxi Santa Maria Eunate eliza. Orain dela aste batzuk Muruzabaleko parrokiaren bolondresak gure gana etorri ziren laguntza ezken, nolabait hango bisitak eta sarbideak antolatzeko, antolaketa hori nolabait hobetzeko. Eta hortan gaude. Orduan, zuek gidari bezala, ez da bakarrik, zuze bakarrik hemen zonalde hontako
arte edo historia bakarrik erakusten hemengo eraikinak, baizik eta gainera baita ere erakusten dituzte hemengo paisaiak, hemengo produktuak, ezta, baita ere ardoaren mundua eta bar. Horixe, lehen aipatu dudan moduan, kudeatzen ditugun balioen artean garrantzitsuenetarikoa Erriberriko errege jauregia, ez? Baina oso argi daukagu gure hasieratik, oso argi daukagu gure ardura edo gure misioa izan behar dela lurraldeak eskaintzen dituen beste balioak agerian jartzea, ez? Eta gure lana hortan datza. Aipatu duzu moduan, oso ongi gure lurraldeko baliorik identitario potenteena ardoa da. Eta alase gure bisitariei proposatzen dieguna behin Erriberrira iritsi, noski jauregia ezagutzeko, baina gure proposamena da abiapuntu bezala Nafarroako Ardo Museoa bisitatzea. Zergatik, inolako ezinbesteko aukera delako gure paisaia interpretatzeko eta gure lurraldea ulertzeko. Eta ardoari buruz ari gara, baina ardoaz aparte ere bai, paisaia beste ondare patrimonial oso garrantzitsuak ere lurraldeak eskaintzen dituena, eta, bueno... Azken finean, erregeak unet etorri baino lehen, hemen bazegoen ardoa, bazinen hemengo bertako produktuak, eta erregeak zaude hemen, baina berez produktuak hemen jarraitzen dute. Hori da, erregeak Erriberri aukeratu zuten bere bizilekuak kokatzeko ez kasualitatez, ez? Garaian, dakizuen moduan, Erriberriko errege jauregia 15. mendeko hasieran eraiki zen. Eraikinaren bultzatzaileak Carlos Hirugarrena eta bere emaztea Trastamarako Eleonor erregina. Eta, garaian Luxuez Carlos Hirugarrena eta Trastamarako Leonor erreginak izan ziren eraikinaren bultzatzaileak. Eta haiek hemen sortu zutena izan zen bere bizilekua, beraientzako eta elkar eduki zituzten beraien 8 seme-alabentzako. Eta oso bizimodu lasaiaz eta luxuez inguratuko bizitzaz gozatu zuten hemen. Egia esan politikoki ez zituztela jasan oso urte bortitzak, nahiko lasaiak izan ziren, beraz jauregia hemen kokatu zuten bere bizimodu lasaiaz gozatzeko. Eta luxuez inguratutak bizi ziren, Europako jauregien artean garrantzitsuenetariko bat izan zen garaian ere bai, Carlos Hirugarrena jatorriz dakizuten moduan frantsesa zen, eta hark Frantzian eraikitako jauregietan ikusten zituen dekorazioak edo apaingarriak hona ekartzen zituen. Bai, nahiz eta tamalez hau suntsitua izan zen, eta orain dela urte batzuk, mende erdi bat edo berraiki zuten, alare bai gaur egun oraindik ikusten dugulako fantasia punto bat, ezta? Alaxe, erregeak, Carlos eta Leonor, bere intentzioa edo bere desioa, beraien aberastasuna eta beraien poterea herrikoei erakustea, ez? Eta gaur egun gelak hutsik ikusten ditugu, baina bisita gidatu baten bidez edo beste interpretazio medioen bidez ezagutu dezakegu zelan zen beraien bizimodu hemen barruan, ez? Oso, apaingarri aberatsaz aparte, bakigu landare edo animali exotikoak ere biltzen zituztela, Europako gorteen artean animali exotikoak edukitzea, adibidez, oso gauza berezia zen, eta bakigu kontuen liburuan agertzen den moduan, Carlos Hirugarrenak lehoi bat erosiztula, ostruka baita ere, dalakoak, ez? Esan beharra dago ere bai, aberastasun guzti hori sortzeko kultura ezberdinetako argin, zurgin edo lorezain ugari egon zirela lanean errege eta erreginaren desioetan.
Bai, garai hortan segurazkire Europa guztiko jauregin artean, egonen zen hortxe, Granadako Alhambra eta Oriteko gaztelua. Bai, alaxe idatzita utzi zuen 15. mendean bisitan etorri zen Alemaniatik etorritako bidaiari batek, Sebastian Ilsung, alaxe idatzita utzi zuen. Ziur nago, ez dagoenik hain jauregi dotore eta urrez apainduta duen erregerik, ez? Esaldi horrek ideia bat sortzen digu nolabait ezagutzeko zertaz ari garen, ez? Eta, tamalez, naiz eta lujo gehien hauek galdu, oraindik ere, hemenko jauregia, Riberiko erregeen jauregia, naski da, Nafarroako leku bisita gehien dituen lekua da, ez da? Hala da. Bai, hala da, zergatik, erakargarri bat baino gehiago eskaintzen dituelako jauregiak, ez? Ona gerturatzen den jendearen motivazioa, bada alde baterik agian Nafarroako erresumaren ikur bat delako, bestalde Nafarroako edo estatu mailan eraikin gotikoen artean garrantzitsuenetariko bat daukagulako, edota bere edertasunaz gauzatzeko oso leku aproposa delako, ez? Gerturatzeko, pasiatzera eta bere edertasunaz disfrutatzeko oso leku aproposa delako. Urtean zehar, edozein urtarotan? Edozein urtarotan, egia esan da, gehien gerturatzen den jendeak turistak direla, orduan turistak badakigu noiz mugitzen diren, ez? Asteburuetan, aste santuan eta abuztuan, ez? Baina, egia da, pixkanaka Erribarriko jauregiak martxotik aurrera, martxo eta urrian artean, egia esan, bai astean zehar eta bai asteburuetan, beti jendea etortzen dela. Eta astean zehar baita eskolekin eta ikastetxeekin egiten dugu lan asko, bizita didaktikoekin, eta hala. Eta gainera hemen Erriberrin baita ere, erakusten duzu baita Ardoaren museoa. Eta ez bakarrik Ardoaren museoa, baizik eta baita ere bistagiatuak egiten duzue hemen inguruko gutxienez 3 bodegetan, ez da? Hori da, alaxe. Bai, lehen aipatu dugun moduan, gure lurraldeko balio garrantzitsuenetariko bat, edo balio identitario potentenetariko bat, Ardoa da. Nolabait, Nafarroako erdialdean, erdialdeko 2 balio garrantzitsuenak, esan dezakegu dela, Erdi Aroko ondarea, alde batetik, eta Ardoa bestetik, ez? Nik esango nuke, mai berdinean kokatu ditzazkegula biak, ez? Orduan, Erriberri, Nafarroako Ardoaren hiriburua dela esan dezakegu. Ardoaren inguruan lanean ari diren erakunde asko kokatutak daudelako hemen, eta esan duzun moduan upeltegi ugari daudelako, ez? Orduan, lehen aipatu dudan bezala, gure proposamena, gure bizitarientzako proposamena, beti da Ardo museoa, Ardo eta Mahats museoa abia puntu bezala bizitatzea, gure paisaia interpretatzeko eta ondo ulertzeko. Oso erakargarria den museografia baten bidez, Ardo eta Mahatsaren inguruan informazioa jaso dezakegu, 4 solairutan banatuta, eta ibilbidea eginez lortu dezakegu informazioa jaso mahastiaren zikloari buruz, adibidez, Nafarroan ematen diren mahats barietate ezberdinen informazioa jaso ere bai, Ardo txuri gorri eta beltza egiteko prozesuak ezagutu, ardoaren ontzea baita ere, eta nola ez ardoa dastatzeko aukera. Bai, gu beraz oraindik ez dugu dastatu, gero saioa bukatzekin, elkarrizketa bukatzekin dastatuko dugu. Zarete joango dastatu gabe. Baina bai egia da, orain arte egin ditugun saio guzti hauetan, aurkitu ditugu mahastiak, aurkitu ditugu ardo ezberdinak, museoan adibidez baitugu mota
kuziko ardoak, baita Tebasen egon gara, Tebasen ze harremana zaukan, ja baita, Frantziatik etorri ziren errege hauek, nola karri zuten adibidez, txampainatik, karri zuten txampaina, ez da. Eta ikusten da nola zenolako garrantzia eduki duen, eta oraindik ere daukan hemen ardoa, bai paisaian, gastronomian, kulturan eta historian. Bai, ez bakarrik ardoa erdi aroan garaian, baizik eta erromatarren garaietik esan dezakegu hemen ardoa ekintzen dela, mahastiak eta oso ondo ekoizten direla. Gaztelu zaharra alde batean eta Carlos Hirugarrenak eraikitako gaztelu berriaren tartean daukagu Santa Maria Eliza, Santa Maria la Real, eta berez hau eraikin hau baita ere da 14. mendeko eraikina, eraikin gotikoa, eta hemen ikusten dugu olako portiko eder bat, non eta agertzen zaigu Ama Birjina, eta baita ere Ama Birjinarekin lotura daukaten pasaje ezberdinak. Daukagu adibidez, Angeirua tortzen zaiola eta berri ematera, nola izan behar den Jainkoaren ama. Baita ere ikusten dugu nola Herodes erregeak manatzen duen erresumako haur guztiak hiltzea, eta hor daukagu baita ere garai hortako jantziekin dauden soldado batzuk haurrak hiltzen, baita ere Egiptoko ihesaldia, eta gainera ikusten ditugu olako mahastiak, hori ja da nahiko eredu gotikoa, nola daukagun hor olako mahastien hostoak, frutuak eta arrasongi eginak, harrian landutak, eta baita ere apostoloak, 12 apostoloak, 6 albo batean, eta bertze 6 apostoloak bertze alboan. Kontutan izan eta Nafarroko erdialdean gaudela, hemengo klima mediterraneoak, mahastiak eta zekal ezberdinak aurkitzen ditugu. Batez ere, ardo bereziak prestatzen dira hemen, bai gorriak, beltzak, xuriak, mota ezberdineko ardoak,
ardo batzuk arrasfamatuak direnak, eta oraintxe bertan ardoaren museoan gaude. Eta hemen bukatzen dugu gaurko ibilbidea. Hemen daukagu Santa Brigidako baseliza, eta urtero maiatzan egiten da erromeria bat, Erriberrikoak honat etortzen dira, eta hemen egiten dute besta txiki bat. Orduan, erran bezala, gaur Erriberrin hasi dugu ibilbidea, gaztelua kusi, herria baita kusi ditugu, eta hemen daukagu ja bukaeran baseliza. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.